Mondragon People plazaratu berri dugune web horria da, enplegu web horri bat da, eta horren atzean dagoena da Euskal Herriko enplegatzerik handiena osatzen dugun 102 kooperatibak. Jaio berria da, eta oraindik 11 kooperatiba bakarrik daude lanpostua publikatzen eta bai ere zer diran esplikatzen, baina gutxinaka besteak ere sartzen joango dira. Batez ere hor topatuko dezutena da bi eduki. Bata da esplikatzen dugu zer garen. Hortarako 10 testigantza ditugu, 10 pertsona desberdinena, eren esperientzia kontatzen dutenak zer da kooperatiba baten lan egitea, eta zer da Mondragoneko kooperatiba baten lan egitea esplikatzen dutenak. Eta bestalde dakoguna da lanpostu eskaintzak hor argitaratzen ditugu kooperatibetetik. Eta gaur egun 11 kooperatibekin 77 lanpostu daude argitaratuta. Eta bertan denetarik dago. Baditugu bai finantza arlokoak, bai distribuzio arlokoak, bai arlo industrialekoak edo baita ezagutza arlokoak ere. Ditugu lanpostuak bai formakuntza profesionaleko profilerako, bai unibertsitaterako. Bertan topatuko edozeinek topatu dezake bere beharretara egokitzen den lana, ez? Eta baita ere badekugu izena eman arlo bat, eta hortan ere nolabait suskripzio bat dago edo arpidetze bat norberak bere beharrak jarri eta lanpostuak jasotzeko.